Kaixo Peña, gaur berri interesgarri bat jakin dut e, zuei ere interesatzea espero etena, eta da e, Prime Video'm, jarri utela pelikula bat euskerazko azpititulu eta bikoizketarekin. E, pelikula hau diru inez, originalki Prime sortua izan zan, hori da ulertu da bale? eta euskeraz irureunda irure berroi tamagosta jenteak deitzen da. Hemen daukazuek kartela eta sinopsiak dionagatik, Em, arma ultra bat e, mertzenario arriskutsuen nesku eroriko da eta orduan Mason Brown e, ziako agenteak e, indarrak batu beharko ditu e, Alemaniako agente batekin e, MI6-aren exaliatu batekin eta Kolombiar psikologa aditu batekin, e, ba, misio eh, arriskutsu batean eh, hori berreskuratzeko. Eta hortaz joa, eh, akziozko, akziozko eta suspenseko e, eh, pelikula beraz. Bastante relevante iruditzen zait, eh, notizia, ez dakit pelikula zemozko izangoan, orendikan ez ikusi, baina hori, jakez dagon orendikan um, eh, oso estabilizatua E, euskarazko euskerazko pelikulen informazioa izatea eta orduan bastante komplikatuan e, gauzak topatzea, ba, iruditzen zait interesgarria zela honen onen berri matea. Baita ere, honekin anuntziatu nahi dut, ban nera egun batzuk pentsatzen, e, bideoak egitea, bideo motzak egitea, e, euskaraz euskeraz topatzituan, pelikula eta serieak, e, piskat komentatzen, mm, ba, interesa aukanak ikusi ditzan, ez? Jakin, jakin dezan, e, ba, daudela gauza horiek euskaraz eskuragarri plataformetan. Eta, pues, superrondo torri porque ez, nun, ez neukan fitxatua, eta, eta super dago zen gainera, normalean, e, azpititulak bakarkan topatuko ditugu, eta kasu honetan azpititulak daude, baina bikoizketa baita, ez? Tardoan irutuzta dit, e, bastante pelikula interesgarria zala, e, pasteko sekzio hau. Orduan hori, ba, mendikan aurrera, jungo naiz, e, topatzen dituan, euskerazko bikoizketa edo euskerazko azbititulak dauzkaten pelikulak eta seriak e, pues, komentatzen. Ez naiz super sakonsartuko, gehiago izango da, pixka bat e, existetzen dela jakitea eta eta interesaukanak ikusta. Espero eti interesekoa iruditu izana eta ea gustatzen zaizuen pelikula.